Hementxe gaude, azkenean berriro Artzandan eta inguru honetan, esparru honetan, konpartitzen dugu esparru hau Sondika eta Bilbo hirien artean, eta horrek be emoten dio proiektuari berezitasun bat, ezta. Bereiztu dezakegu hemen proiektu bi edo proiektuen alde bi. Bata, umeentzako jolasak, jolas zoragarriak esango nuke, edade guztiontzako, umeentzako, eta baita ere oso inklusiboak direnak, eta esparru desberdinetan. Nik uste dut parke izena jartzea merezitakoa da, izugarrizko esparrua da. Eta gero beste alde batetik, galtzadak eta barruko ibilbideak irisgarritasuna hobetu egin dira, eta alde horretatik pertsonentzako erosoago da eta irisgarritasuna hobetu egin dugu. 8 hektareako eremua da, lehen fasea amaitu dugu proiektu honegaz, jarraituko dugu bigarren fasearekin, eta esan dezakegu baita ere inbertsioen aldetik ia 3,7 milioikoa inbertsioa dela, eta kopuru horretatik 2,5 milioi Next Generation funtsetik Europako etortzen dira. Eta amaitzeko lurperatu egin dira baita ere telefoniaren linea bat eta beste alde batetik elektrizitatearen beste linea.